Madrileko mundilu, Telecinco mundilu, pixkat, kotileuk, zelako da, zelan sentitzeza hor? FOMOa Madrilen oso gorra da. Ni hoi jute naiz, eta holaxe esango dut, nik uste baita ere zilegi dela. Ordaintzei daten tokita. Pues se va a Honduras, fijo que se va a Supervivientes, no sé qué. Komenta hori genuen! Ez, porque ni ja firmauten auken beste reality berri hau aurkeztea. Eta bestela? Proposamenen bat egon da hor? Eh, Beldurra izan duzu sekula baten batek zure etxera jarraitu zaituela edo? jendea korrika. Eh? Etorri dira bi ume atzetik korrika. Gaur, Bai, bai. hori izango litzake zura ametsetako bat. Nera ametsetako bat izango litzake, zirkulua itxi, gutarrak bueltatu, eta ni gutarrak aurkeztea. Harreman ona duzu Twin Melodirekin? Ibanek dio. Eta malberten ajungo zinake? Bai. Alkerio hater? Bai. Baina igual beak ez du nahi ningo bidatzea. Kontuz esaten dugunarekin, ze Bai. oteko fanak erotuta daude. TikToken oteko fanak itxoskue. Hala daude bai. Ez besten normalien juten etzen bagoitzia ligatzen. Si no es en los baños, Ja, es en el camino. iaz komunetan. Ni se te ocurra. Ez buelta dile. Esan ditut las dos palabras tabú, ¿verdad? Ez sartu Bai, hor. ai, Bueno, hemendik musu handi bat anartzi, gustatuko bai. litzaizuke... Bai, guapísimo, bai. Gustatuko litzaizuke berarekin... Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Can you handle this? Ez dugu nahi eta egin. Ez. Zeit, eske, Twin Melody. Twin Melody. AliExpresseko Twin Melodiak. Kaixo zer moduz? Oso ondo. Oso ondo nago Ondo zu? zau? Bai. Ondo. Guapak etorri gara, Bai. Tipo rosita eta gorria oso ondo Bai. banitzen da. Bai, segon nuke baietz. Bai, oso ondo. Guapa etorri ga eta... Tititxuk ikustatzuaz. Non daude zure titiburuak. Hau esan nik ez zure lagunen azelako, Bai. Bestelan ez leik esan. Baina... Tapatu ditut. Bai, tapatu izuz. Tapatu ditut, ze ezakigu YouTubeen, pues igual de repente agertzen zaizu hor titiburua eta ja bideoak entzen digute, badazpada jarri dut. Eta bueno, erosoago nagoelako ere bai. Eske kontu da, bideuretik ego garela berbetan, nik dauketela antzerako top bat, eta enazela trebitzen ipintzen, zeski ikusitxatez, niri osoik ikustatez. Entzuten ari direnendako daukat enkajezko kamiseta bat. Bai, holan erdi transparente txubak, izue oin supermodan dugu ezela, eta eze barik ipini eskero, Pezoiak ikusten di. claro, Bai, eta ni jarri ditut partxe batzuk nire azalaren kolorekoa. Titiburuak oso polita da hitza, titiburuak, Titiburua. titixan buru. Titiburu... Izan liteke tranquilamente novela baten titulua. Seguramente, itxain, Titibururen abenturak. titizorroak bada. Titizorroak? Titizorroak Ai. bada liburu baten titulu. Zer da titizorro? Sugeta ora. Ah, Titizorroak guk irakurri genuen LH-en. titizorroak. Liburu bada. Eta egongo zineten denak, en plan, Bai. sostena! Mitiko naturreko 8. gaia zela Ja. sexua, eta Behitxu, niri titizorrukin pasa baten eizen da, LH-en, ni nahiko berandu bizarro jaun nintzen, orduan, LH-en neuk esan titixek, eta orduan, desietan nauen titizorroa jasteko, Bai. eta oin sekulo ez dut erabiltzen titizorrorik, Literal. inoz bez, eta gainera etxate guztetan, Literal. etxate guztean erabiltzi inkomodu itxatelako, eta ja, oso gitxitzen ikusiko nozue, Bai. titizorroarekin. Nik ere dauzkat bi titizorro, bi sosten. Bat berdea eta bestea beltza. Eta aurrekoan, bueno, joan nintzen jantzitegi proba batera eta esan zidaten, ekarri sosten Bai. aragi ez. Bai. Zure Bexa. azal koloreko Bai. sostena eta nik ez daukat. Barkatu, nola ez daukazula? Eta, Ja. kari, ez dut, erabiltzen dut bi, igual, garbitzen dut hilabetean behin, si eso, Ostras, es porque que tal poco cual. se habla ere, bai? Es que, Ni gehien behin bez. gehiago. A ber, eske inostotxoaz jasten orduan. Ja, depende, Zesona, erabilera, bai. eske higin bibider jasten botzetako garbitxukot. Total. Nik bai bauket nire azal koloreku, bueno, nire azal kolori, baina iuntxu hau ezen ni nahiko zurina momentu hontan. Joder, pues ez du zuri bat zaude, Bueno, eman buelta. Valen. Kari, tonotxu bat gehitxua. kamarara, Bat gehitxua kari, bi gehitxua. Bueno. Bueno.
Bueno, bardin da, itzi. Udi etorriko da. Titiburuak aipatu ditugula, kasualidadez nik aste hontan. Ametxe egin dut, pintatzen nuela kuadro bat titiekin. Zer iso? Eta egiten zela supervirala kuadroa. Irabazten zituela premio pila, te lo juro. Titixena, Eta daukat nire irudi bat. Ez que oso raroa da, tio. Sartzen titiak, ez que zeba da bestut. Laban. Kubo batean, pintura kubo batean, eta horrela egiten. Te lo juro. Eta resulta zela obra de arte. Bai. Guk arte eskolan eitxegen duzen, olako mitiko horrek, Andren eskultura txikisek, artelan txikisek, eta beti, ez dakit zegaitxik, beti kriston titixek epintxegan zezan, beti bai. Hori zan Markineko arte eskolako patroie. Bueno, eta la isla de las tentacioneseko. Eta la islako, bai, la islatik urteta za, eta espokezu pinimizu. Total. La isla ipatu dugula. Ai, la isla. Bueno, aitzi, gaur iguel, la islako sekretutan murgilduko gara. Bai. Tentazioen irla. Ai, ama, aitzi, gaur geu izango ga, en todas las salsas. Bai, claro. Eta gaur ez du ipiniko pitidoik, Ez, gure intentzioa da, pitidorik ez jartzea, alik eta naturalen eta transparentenak izaten saiatzea, baina, bueno, beti ere, konbidatuaren esku uzten dugu erabaki hori. Alan da behaitzi, ni etxinpentsa nahuela atzoni buruz, okurri daten galdetzeko da nahitzet galdetu, ia sekulo ez da beneuki inon denuntzi xaik. Ah, bale. Bueno, gabiz berbetan, klaro, ez dugu esan izenburun agertzen dalako, baina badazpadan gaztean entzuten basa, Iban Garzia etorriko da 5 minitxu barru, laster, hori da, bai. Eta Iban Garziak, Telecinco mundioko reality danetan egon danein dakiz kotillo danak. Danak, eta bueno, influ munduko kotilloa ere jakingo ditu. Orduan guk nahi dugu Iban Garzia, bueno, interesekoa zaigu beraz, oso jatorra da, baina esan dezakegu bera zukutzeko. Osea, nahi dugu bere arima. Bai. Nahi dugu bere arima. Orduan, hasi nintzen pentsan zanan, Ibanen en todas las salsas podcastin, literalki dala kotilleu konteti, bueno, salsa rosa, prensa rosa, eta pitioik ezi pintxi, euko etemen denuntzi xaik edo. Baton batek esan alko dau, hau esazuen hiriburuz, orduan, ez dakit, zozer bide judizialen bat zabaltzan, Claro, hor depende, ia esandakoa den delitu bat, diot, ez da berdinak esatea, malen liatu da ez dakit norekin, edo esatea, malenek bortxatu du ez dakit nor. Karo, baina hori nire pribatutasune da, bai izati malen lio da ez dakit zeinaz. Ez dakit. Kalean egiten baduzu, ez? Baina esati, publikoki? Ez nuke, esango nuke ez dela salagarria, ze liatzea baten batekin ez da delitua. Eta orduan, ze momentotan ipintxo guzguk pitiduk? Keba ez, bakit ez tala. Bakit ez tala denutziek ez jasoteko, geixa da, penimoto eskuleko jentik eta etxakuleko bintxantzen. Eta hemen Euskal Herrian ere asko respetatzen delako norberaren intimidadea, pribatutasuna eta hori guztia. Eta ondo bintxantzat errespeteti, ze litzaki degustauko neuribe, gero, derrepente, norberai buruzko zuzerrentzuti. Baina egia da, itzegingo bagenu, Bueno. Eta egia dere bai, guk ate bat ireki dugula. Pitidoen abada ere, kotilloaren atea hortxe dago, eta ireki dugu, eta jendeari asko gustatzen zaio, esaten da Euskaldunei ez zaio gustatzen. Bai, gustatzen zaie, eta niri ere kaletik galdetu izan didate. Niri bai, de hecho, ontsakorda bate, aurreko baten, bineska etorriat esan, ez dakitze huergatan zan, baina esaztien, hau informazioi da, hau gaitxik. Tani, Ez ziotezan, ere izata, bai, bakigu. Osa, igerten da, batzudan detai larregi moteuz. Norberak egin ditzala bere atera ditzala bere konklusioak. Baina, bueno, dana dala gaur, Euskal Herriko jentei buruz espagabiz, prensa rosa dauen egin, geupe prensa rosa enbikeu. Bai, prensa rosa enbikeu, eta nik uste dut entzuleek ere ezagutuko dituztela, ipatuko ditugun reality espainiarrasko, oso ezagunak dira. Bai. Iban Garzia ere haietan egon denean, Iban Garzia oso ezaguna da ere bai. Eta, bueno, entzularen galdera, daukagu, astronetako entzularen galdera oso importantea da, ze bidali digute Oiartzungo Panterek! Claro! Oiartzungo Panterak, bai, guapísima dile. Bai. Eta estilosisimak, guizan entzuta zein. Bai. Kaixo, cariños, Oiartzungo Panteraka, beti esaten zute, jendiak etxula galdera bidaltzen, así que hortxe gure galdera. Zuen kuadriako batek bere bikotia adarra jarriko aldin bezizkion? Bere bikotia izango zenioten edo sekreto gordeko zenuten. Hortxe gure galdera. Aio! Eskerrik asko, neskak. Oiartzungo Pantera. Bueltan gurekin izango dugu, Iban Garzia Azpiazu.
Kantxa guztietan ikusten dugu literal eta Mediaset zein influ munduko kotillo guztiak ezagutzen ditu. Bera ere batzuen parte da eta Azkoitia txiki geratzen zitzaionez, Madrilgo kaleetan jendea aztoratzera ateratzen da bere galderekin. Kaleak, alfombra gorriak eta gure algoritmoak. TikToken 3 milioi jarraitzaile, Instagramen 600.000, Despertablogs moduan ezagutu genuen, plato ugaritatik pasada, eta Los vecinos de la casa de al lado realityko aurkezlea da orain. Prest egongo da gure galdera guztiei aurre egiteko, bera da kotilleoaren terremotoa, Gurekin dugu, Iban Bueno, esan berra dauket, lehenik eta behin barkamena eskau, zemat aldiz itzein deu Malenek eta nik. Iba, noiz etorri berdezu. Eta, klaro, azkenien nik eman dizkot bastante kalabaza Maleni. eta behin plantoi bat ere bai, esango dugu. Eta plantoi bat, enaiz Julian Jantzi, ez den nahi izen Julian Jantzi zuentzat, orduen gau, amen nao, esan berra daukot baitaren nervioso nahola, ze amendik ordu gutxita, maratoi erdi badauket, vale. Azkoitia Aspeiti, Diego García Noroimenez, eta nervioso nao, zeda, inoiz korrituko eten karrerek luzena, zenik inun behobia, baino 120 kilometro, eta gaurko karreri da 21 eta 100 metro. Iban, aspaldixen emozionatu eza karrerakin eta aringarin geitxeaz, ez? Bai, nik Aringaringe. eske baite, karo, azken lehontan asko hitzekia baite, aber, moda bat aldan, eo postureo puntu batekin itxaldun jendiek korrikaiteko movida hau. Nik nire justifikazioen eta nire defentsan, esan berdet, txikitatik indetela korrika, porque nire aita korrekalai bastante ona izen da. Asko, speakerra izen da baita ere, organizatu ditu karrera pilo bat. Eta, klaro, ni txikitatik ikusi eta aita beti korrika iten. Eta gero Madrilen bizina izenez, eta han bizketan ez muy voragine, eta oso intentsue berdezu zure eskape bat eukitzie, ez? Eukitzie zure momentu hori, zuretzako, zure barruko Iban horrekin konektatzeko. Orduen korrika egiten, deskubriu dut, nire barruko Iban horrekin konektatzetela, ze poliki gaten izan. Eta deskonektatzetela, eta asko guztozat. Zelan za? Momentu hontan, esango nuke ondo naola. Ondo naola, ze batiz bat, oin esan detenagatik, kirolak laguntzietelako asko deskonektatzen. Ze bestela ni izen naiz beti oso langilea, oso pertsona langilea izen naiz, eta egun bat libre bari madauket, edo zerringoet egun libre hori lanez betetzeko. Wow. Ze, bai, bizket workaholic esatean. Bai. Oso pertsona sortzaileena izenez, eta une oro nahi izenez, pentsatzen ze berrixe sortzeko, oera sartzen ez gabien, inbede deskansar, azten ez pentatzen, Ideiak, pues igual, aurrekoen grabon un blog hortatik atera izkitut, ez dakizema kortetik, toke egotzeko, no seke, pisket, une oro gauze desberdine pentsatzen. Baina baita ere, konstiente izaten, euki berdetela niretzako momentu bat. Niretzako momentu hori lagunekin nahonien batiz bat mobilezet inoiz ateatzen, horren hor deskonetatzet, baina aprobetsatzen etortzea esgiten oportunitate danak, ze azkenien ez dakizu inoiz bukaukoan asunto hau. Osa, ni oin esango nuke momentu hon baten nahola, nebulosak esango nuke bezala, estoy en un buen momento. Eta nik inbertena da, aprobetxau. Gero ya etorkizunien ze pasaukoan, jo, pues chica, no lo sé, baina behintzet, ni bedi esatez, si mañana se me cae un piano a la cabeza, gaur behintzet, ingoet aldeten dana, bierra esateko. Behintzat, nire bizitzamen bukatze balima da, ni guztua gehatzen naiz indeten danakin. Oso, ondo Iban, poste naiz. Baina baita ere jakin berda ez esaten. Adibidez, niko hain dela gutxi hartu dela 3 aste, Mediaseten podcast banauken, en todas las salsas. Hori gutzi nun. Ze ikusi nun, ja, oain hasi nahi zenez presentatzen, bueno, justu astelenean hasiko naiz, hau ikusten nahi zatenien ja. Ja, badago, bai. Los vecinos de la casa de al lado reality berri bat. Hori aurkezten hasiko naiz. Orduen, ja ikusi nun askotan, el que mucho abarca poco aprieta. Bai. Orduen ezin dezu dana egin eta leku guztitan egon gainera, eta bai. Eta batiz bat, ez detena nahi da jendien ekau. Porque askotan, itxezunien gauze asko, toki desberdin askotan, eta igual jende berdinantzat, porque publikue bastante berdina da beti, jendie aspertzeko joera bat badago. Orduen, ni jendie aspertu baino lehenago eta ni aspertu baino lehenago batiz bat, nahiago dut proiektu batzuk itxi, momentu hon baten daudenien, bai. Beste batzui hasiera emateko eta evoluzionatzeko. Oso ondo. Eta, bueno, zure lekuko hartu da benan, Between My Clothes nire asko gustate. Bai, igandero igotzeu bideo bat. Bai, danak ikustoitxoa. Baina, da otro rollo, ez? Osea, nik zuk utzi zenuenean, ez diot okerragoa denik, baina zuk utzi zenuenean, nik pentsatzen nuen, jo, ba, bueno, betiko konparaketak eta, Jendea pentsatzen zu ni superbiente esan hijuela. Bai, ja, komentau genuen. Komentau genuen, claro. Eta TikToken iruzkinetan da, pues se va a Honduras, dijo que se va a Supereyentes, no sé qué. Claro. Ez, porque ni ya firmauten auken
beste reality berri hau aurkeztea. Eta bestela? Proposamenen bat egon da hor? Supervivientes agoteko. Egon izan dia, reality desberdinetara jutoko proposamenak. Vale, Iban. Ez dut esango Itxain. superviviente, porque igual ya lo gafo para el año que viene. yo qué Vale, sé. Itxain. Horixe Itxain, datorren urtean, zu supervivientesen egongo zara, Iban. Ez dut Nahi zu uste. jun baina? Ez dut uste. Jungo Oain ez. zinake? Ez. Oain ez. Vale, Baina turku da beti ez dut esati, porque bat ez zalima dezu no te llaman. Ja. Es muy fácil. Baina Bueno, bai, ez Vale. esaten dezu, ibas, no? Bueno, gero kantzelatu dezakete hori, Hori da, baina. asuntoa. Vale. Oso, bueno, es que claro, ez dakit noiz arte izein laiketen hau euskara zanez igual ez dut lortuko. Bestela Baina, gero bueno, pitido edo lo que sea. Aiauko ala momentu bat, supervivientesen parte hartzen egongo naizena. Oain, Claro. noiz, oantxe bertan ez. Eta datorren urtien edo zut ez. Ze, a ber, gauza dien bezala, ekonomikoki ikusita, nik hemen asko zobeto nao ekonomikoki, han baino. Zean ez Mhm. pentsa, nik jungo behar nintzake supervivientesea, Diru asko galduko zenuke. Claro, nitzake izango terelu bat bezala, que Ja. aska olosema kobratu du astero. Ja. Izango nitzake, pues, de los perfiles bajos. Peon, un peon. Claro. bueno, orduen, guk hemen ipiniko onke, salbarri, Iban! hori da, Claro, baietz. nominautu hongo banitzake. Claro. Se igual hoixebez. Finaleaino jo si nomina. Hoixe beroi. Baina ez dakit, a ber, nahi gustako zitzaikten, bai, baina oantxe bertan ez dut uste momentua danik. Hombre, ere esango dizu gauza bat, hilabetetxo batzuk, depende aguantatzen duzuna, baina diru sarrera humil batzuekin, pues igual tampoco os viene mal. Porque digo, ez dakit hilabetean zenbat irabazten duzun, baina imaginatu dezaket, diru kantitate polita dela, orduan, pues unos meses, chico. De tranquilidad. de baino- tranquilidad. Eta horrek ere baina- kartotzun koberturi be, bai. Baino asko esate dute, bueno, baina horrek emate izu zuri exposizio bat, Bai. baina Badaukazu? ze exposizio klaseratik egaizketa. Claro. Askotan, niri pasatzezat, neregatik ikusten nahi dan hori jendiek, Bai. ez dali badago nik kontrolatuta, hor galtzen da seguritate puntu bat. Bilure mototzu kortapegik, Bai. supervivientesekuk. Osea, ni badakit horren dola funtzionatzen guen, zenian hona ez lanien, Bai, egon da bai, nago bai, zen. bai. Lanien, bestaldetik ikusten dola dan. Eta, klaro, azkenien, obviamente ezin dezu 24 orduetan gertatzen dan atea. Atea berrik jozu, pildorita Claro, batzuk, claro. eta telebista oso azkarra danez, eta egon behar duen momentu oro, bideo danak super euforikos y super inflaus, zuk ezin dezu jarri bideo bat ni izketan lasai, tienes que poner momentu oso euforikosek. Claro. Ja. Izan daitezkenak zure honeako edo ez zure honeako. Eta igual bali bazaude egoera oso larri baten, zean gozie bali bazaude nekaute isla desertu baten, obviamente zure alde txarrena ateatzea. Claro, igual bueltatzea ona, zure Eta- irudia guzti zikinduta, eta ja inorketzaitu nahi. Ez que, cabrón. Be, bai, Pentsatu pentsatu- beharreko gauza bat da. Bai. Uste dut baietz, osea, erabaki importante bat Lehenago dela. Baina Guretzat bebai igual pentsatu horri konkisea. buelti jente asko kemototzela. Konkiza? Leheno, bai. Zer, Iban gauza bat, zubakizu konkizlako gogorra da. Bai, oso gogorra baino bada, motzago da. Eta Bai. hor gainera por la cara. Oso Hor gogorra. gratis. Osea, te quiero decir. Bueno, itxe baute Conquist Celebrity. Orduan gure bai. Creo que bai. claro! Ai, nei, da aurtengo edizioen ez, aurreko edizioen dolaz daun, tipo bat que me encanta, que son begi politxekin. Zein? Ai, TikToken segitzet, atrapame si puedes en pillo baten otea. Zein. Ez que ez dut jarra. Zein dan. Guapísimo, Bai, guapísimo. Guapísimo. Bueno, Anartz. Anart. Anartz A ver. da. Ai, ez dakit, ez dakit. Aurreko ediziokoa? Bai. Anartz, Ah, anartza. no ez dakit. Esango nuke baietz. Anart, Anartz, bai. Besatelan algorta. Hori da begi A politak ver, a ver. dituela, Cosa bai. loca. Una cosa. Bueno, hemendik musu handi bat anartzi, gustatuko bai. litzaizuke... Bai, guapísimo, bai. Gustatuko litzaizuke berarekin... Bezutxo bat bidali. Ez, iruditzat oso pertsona laia, Bai. aktiboa, Vale. kirola itxeguen pertsona bat, euskalduna, bai, ikusat. Mosutxu bat iruron parte, zana. Musutxu bat, Musu- hemen eta- musutxu bat. Oso Vale. gracioso da, si atrapame si budesen, me encanta como lo hace. Bai. Vale, reality buruz gabezela, Ibantxu. Zer reality eta jungo zinake bestelan? La isla bat adibidez jungo zinake? Tentaciones? Bai. Bore, jo haute Gay edition egiten badute, bai. LGTBIQ+, Jungo pues zinake? jungo nitzake, ez. Ezinake Nitzake jungo. Osa, arrastrarte ahí, zure ¿Te parece gatiko beste arrastrar, pertsona. Ja. Hombre, que es arrastrarte. A ber, bai, ez? Galdetzena, Osea, ni Galdetzena. jute banaiz tentatzea beste pertsona bat, jo, azkenien aizea, bai, ez derrigortzen, baino egoera deseroso bat bilakatzen. Gaina justifiketan dabe, es mi trabajo.
Bueno, Osea, azkenien, karo, Bai. esan berra, osea, gauze dien bezala, ez da komoduen ni derrepente jakinda zuek bikote bat daukezutela, ni zuen gana jutea zuek tentatzea. ja. Ez da... Ez da komodu. Bueno, Hombre, guretzako, claro, jende askorentzako. Hombre, nik etxetik ikusteko maravilloso. Maravillosísimo. Ikuste bezala da zine, eta bueno, edizio hau izen da, inoizko honena. Se bintxan datzu. A ber, iritzixek. Maravilloso. Iban, busta gatoz. Oaindik ez dut bukatu ikustea, mira tú lo que te voy a decir. Amendik Vale. 3 egun eta hasten ez reality bat. Nun, partaide danak, Claro. Isla de las Tentaciones dedikatea dian, eta oaindik ez dut bukatu edizioa ikustea. Alba Baian eta nortzu doiez? Alba Baian eta Estefani daude oaingoz konfirmatuta. Ai. Vale. Eta Madre gero, mia, claro, Sandra. supongo mutil batzu sartu. Claro, es que oain ni naiz Sandran... Lekukoa, bai. Lekukoa hartu. Madre mia, Iban. Sandra Barneda, que magoit bere lekukoa, eta oain izango naiz, gaina esan berdet, abrimos micrófonos y cerramos micrófonos. ¿En serio? Tu pozik Supermerezitxo zaude, daukazu. nola sentitzen zara edo nola bizi duzu hau, porque zuretzako izango da amets bat. Dagoneko Bai. ja bete dituzu hainbat, sekula aurkeztu duzu, ze aurkeztu zen. Bai, aurreko urten superyentzeko beste programa bat inu. Bai, Hori ez da. zan, ¿Quién dijo que ir a superyendes? Hoxe. Neri amak beti zadit humiltasunakin behizitzeko. Oso Que ondo. no se me suba la cabeza. Oinak lurrean. Que tampoco, a ver, ez, oandik ez enez aiatu Gran Hermano presentatzea. Osea, oandik... Hori izango litzake zura ametzetako bat. Nera ametxetako bat izango litzake, eta hau hemendik esangoet, ze gaine betxien gaudelako. Bai? Ni hasi nintzen, telebistan lehengo aliz guta gutarrak programan. Bai. Lehengo alizatean nintzen guta gutarrak programan. Nera ametxe izango litzake, zirkulua itxi, guta gutarrak bueltatu, eta ni guta gutarrak aurkeztea. Ba, me encantaría guta-gutarrak Eta bueltetik. hemendik Julen Telleriai, bueno, bere respetu guztiakin, zazkenien programa Claro, dela da. claro. Eta Bai. oraindik izate jarraituko, munduan malin badu, baina nera ametsa ideologikoki, en plan, Bai. etorkizun baten, bueltatzen baldin bada, nera ametxetan izango litzake, hori aurkezten bukatzea. Bai, baina bueno, ordurako ja Julen Telleria jubilatuta egongo da, Ba, esan eta, da. osea, Esan ya da está. gelditzen da, dana dala, bueno, guta-gutarrak antzeraku da la casa de los vecinos de al lado, hor beukiko zu saltze. Nik esango dizut, fijo atalau entzuten ari dela ETV-en... Bai. Seguru baietz, Hemen entzungo dibesarka da bat bela. Entzuten nahi dian Bai, pertsona da. noski Baina ez baietz. duzu proposatu inarte guta-gutarrak bueltetik? Ez, ez dut proposatu, baina aurrekoen ikusi nun TikTok bat, nork igozun TikTok bat. Bueno, norbaitek igozun TikTok bat, esaten. Gure generazioek asko ikusi zuen Bai. guta-gutarrak. Bai, Ez que increíblea zen. Edizinotanak. Niretzat Bai. izan da, Euskal Telebistak induen reality... Onena. Onena. Bai. Osea, jute ziren aterpetxe bat azte bukaeratan, eta gero platuen txurru horti jaio zan. Irantzuk eta claro. Irantzu. Leku ona, ze ona. Bueno. Toda esa pesca. Zelan zein Aitor eta... Enara. Euren romanze Maitasuna da, eta- nahi Hombre, ama. hori zen zan, zela esanik zan. gauero, ETV bati pegatuta, Bai, hori ikusteko. bai. Eta niretzat gaur egun horrek ze ondo funtzionatuko zuen baita ere. Nik TikTok uste dut eta- baietz, bai, 100%. Bai, Eta esango eske dizut gauza bat, reality biguz. guta-gutarrak bueltatuko da, eta guta-gutarrak aurkeztuko duzu. Zuk ustezu? Nik uste baietz. Ba, mendixik manifestaute gatzen da. Bai, niri gustako, a ber, niretzat ametsa bat izango zan. Bai. Gaina hemen ETV-en, niretzat ETV-en ere etxie da, Hombre, niretzat. bai. Hora, amendik gauza asko itxeko ondik gauekin, Bai. no? Así que... Bale, da gero, beste alde batetik, Madrileko mundillu, Telecinco mundillu, pixkat, kotilleuk, zelako da, zelan sentitzeza hor, genti, oza, ez dakit. Zelako ikustu telebista zuk hiru? munduen edo sare sozialetan? Gehiago influ. Ze asko aldatzea, telebista eta sare sozialak. Dana pixkat, zelako Vale. ikustozu. Nik Bat eta betu, beste. azken aldi hontan, superaudet, azkeneko urte hontan, gauze bat kostau zitena superatzie. Zala, FOMOa. Ah, vale. FOMOa Madrilen oso gorra da. Fear of missing out. Esango dugu badazpada. Bai, dala pixka bat, zuk toki danetan egoteko behar hori eukitzea. Badauket pixkat, Ze ez pentsatzezu ez dalima zaude, ez zerbait Gabilgozu, kalduko dezula. claro. Eta, klaro, ze pasatzea Madrilen, eta batiz bat nire industria hontan, beti daudela egunero evento pilo bat, markakin, festa pilo bat, eske gauze pilo bat daude, Bai. une oro. Orduen, klaro, askotan pentsatzezu, ez da limanao hor, edo ez da limanao han, igual ja nerekin aztu ingo, Ja. Eo, zerbait pasatuko da, eta nien naiz horre hongo, eta ja ez dian nerekin akordatuko. Eta hasieran ez zan errazik zen Madrid jo nintzen nien, porque zan debora guztixen, toki danetan egon bernun, nire energia sozial danakin. Eta, obviamente, ni amenao super happy, super fly, baina gero ni etxea naiz, bakarri bizi naiz, y no hay cosa que más me guste, etxea jau de inorrekin ez itzileko behar hori eukitzi, Ja, hori zorte Eta bada. mundu hontan da, todo el rato, evento bat, marka bat, beste bat. Ni hori jute naiz, eta hola esango eta nik uste baita ere zilegi dela. Ordaintzei jaten tokita, quiero decirte, balima daude hastien zier, 7 evento,
nahona egin bitaute, baina evento horietatik bitan lanean ijuek kobratu iketelako, Bai. obviamente nahiago dut bitara jun eta nire lana ondo egin, zazpitara jun eta lanean jun berden bi hoxetan nekaute jutie baino. Bai, Bai. adibidez, bai. Eta ondo pentsaute da. Imaginetan hasieran daneta junbiko sinakela, igual hori batiz bat hori lortu alizateko. pa hacerte ver. Lekua egiteko. Lekua egiteko, ze oso industria, claro, eski levantas una piedra eta azaltzeia 10 influencer berri egunero. Eta TikToka sartzea eta de repente tipa bat ja famatu eta aidia gehitzen da, gero eta pelota handiago bat. Claro, pelota hortan jarraitzeko egon berdazu hor. Influ asko daude eta egunero ateratzen den jende berri asko, baina egia da, zuk fama asko daukaz, osea, arrakasta handia daukazula. bai. Eske urte asko damakizkit baita ere. Eta ez bakarrik hori, gero aparte telebizinoko proiektutan bebaza, hor ja Gainera. beste publiko badaukezu, gainera, Bai. osea, banatuteza Euskal Herrixen bebai, Bai. Madrien bebai, Bai, eta Euskal Herrixen, oin Garberatin ator, por ejemplo, Garberako zentro komertzialetik. Claro, eske... Lokuron. Eske, denbora zuen da, eta hortara, bueno, ituten hau, ze ja badakit, más o menos, segun ze tokita juten naizen da, ze publiko daun badakit, ze begirada jentik elitxu zaitxu gaur. Jendik elitxu nau, eta askotan, incluso susto, de jendea korrika. Etorri die bi ume atzetik korrika. Gaur? Bai. Ta nik justu buelta bat emante, porque tenta baten nahi nukun, y me dau la vuelta, ta de repente bisek korrika nera atorri die. Que claro, nik reaccionatu dut, que igual habrá pensado, que antipático, nik reaccionatu dut, en plan, uy, en plan, Ja, coño, de goizoko 11 dia, cariño. Ja. Txin, ja, bai. Ta askotan sustu ematizu, porque galetu izu ez, ni beti aurikularrekin juten naiz, nire munduen, izatea como una euforia que yo entiendo, baina... Pues yo no askotan da entiendo. Como, cariño, ontzaike lasai, atako do bargazki bat, bi hiru, izatego un vídeo para tu familia, también. Vídeo saludos a 30 euros. Lasai, porque estortzia euforikoki. Eta Qué bai, fuerte. gero asko dago jendea beira gehatzean eta que no se atreve. Baina bai, beira, bueno, Mediamarkeko todos los... Bueno, desketana. Baina Ja. tranquila biziza zentzu hortan Garbera baten edo Madrilen. La Saxo Madrilen. La Saxo Madrilen, que, bueno, Madrilen eda, ni juten ezenin Kallaoa eo Gran Via grabatzean ere bideoek, segun ze momentu da, igual ostiral baten jute naiz, se forma la de Dios. Bai, Incluso askotan, polizixetan etorri izen da, de que estábamos obstaculizando la vía pública. Uyama. Wow! Uyama. Osa, hello how are you galdetzearen? Hello, how are you galdetzearen? Porque jendie jartzea zirkulo baten, y es como que estoy haciendo yo ahí un show, dale txiei permiso eskatu gabe. Ai, la Como, hostia. eta claro, nahi zoze matit, jendie esaki barkatu, baina eske, os podéis dispersar un poco. Claro. Claro. Porque jendie, Hello. sortzea hor, zirko bat. Eta hori jatik, claro, zuko zure estanda jartzeatik alien, eskatu ez du permiso udaletxiei, y yo Claro. no pido. Orduan, de repente, claro, cariño, ¿qué te quieres que te diga? Hombre, zuk ez duzu eskatzen, porque no vas a hacer un Porque show. no. O sea, ez da eskalik ez da bat Eta egitera. askotan me voy moviendo, igual, boitxe Claro. jutenez da ikustet jendea atzetik datorrela, todos en tropa. Osea, ez da erresa, orduen asko jutenez astelen goizetan, jende gutxixo da momentutan. Beldurra izan duzu sekula baten batek zure etxera jarraitu zaituela edo? Porque nik horrekin enparatuiko Ez que nintzake hainbeste asko. aldatzet etxez, que txika, jo creo Ja. que ya jendeak ez dakit. Baina, noiz. bueno, Eta hori, ze afinkatu baldatu zara zainbeste? ja leku batean. Bai, Berez. oin alkilerreko, osea, oin dela 3 hilabete junitzen etxe berri batea. Ia, ze ba baina ja aldatu laugarren zu? etxea da Madrilen, 3 Jesus urte Maria. terditan, cariño. Eso, kontrata amaitzen dalako edo segaitxi? Chica, porque me apetece un cambio de aire. Joder, un Bai. cambio de aire. Nik uste dut etxia dala ona. Ya está. Bai. Home sweet home. Bai, ona. En plan, cariño, eso es una señora casa. Hombre, y eso es una urbanización con todo, o sea, con manicurista. Bai, incluso daukeu masajista batentzat gela bat. Es que, claro. Noko etxien, por ejemplo, bai, porque onduen eskola bat zegoen baita ere, eta orduen umia ja esatetzen den, beti Timbri jototzuen. Eta orduen ja ni sartzen ditzen nire portalea, jaro, behitzen unatzea, Claro, eta claro. gauztenien beire, era como cariño. Ai. Wow. Baina, bueno, alde batetik lasai bizi naiz, ez dut uste hori jendia inkezki da honi burutik. No? Egia da uste dut neska bat izango bazina desberdin ikusiko Bai, zenukela, bai, osea ez tamalez. diot gaizki Bai, baina tamalez sentitzen hala da, duzunik, baina igual nik ere planteatu dut neska naizelako, igual tipo Bueno, batek ez es duke que planteatuko. Nik Donostin bertan eta zure jarraitzaile danak eukibarik sentitzot bilurre txagutekun. Osa, Bai, komentu notzuen aurre. de por sí, baina imagínate, ezaguna baldin bazara, Bai. edozein puto loko, edo fan, porque fan asko daude, bastante... Ba, eta nik hau itzen ebetaren eduki sortzaileen eskakin, eta askok sentitzen duten bildur bada, baina hori dala baitare,
gizarteko realitate bat. Bai, Bai, Ez por supuesto. bakarrik gure mundu hontan, baizik eta gizarteko realitate bada. Bai. Vale, amaitzen geu hau, elkarrezketa, lehenengo parti, ze gatoz arrosaliaz eta, ui. Ai, a Rosalis. Así Ai, falta da. botatzen una Rosali, me encanta. Así da. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, Ibantxu, bueltu garrosalire, eta zu gaur etoreza Madrietik, Mediasetetik, Bai. eta guk berreskuratugu Mediaseteko Kontxitaren poligrafoa! Que ja esan duzu, eta Rosalik noiz hitz egin behar du. Bueno, Rosalik indixelo inberba. Claro, es que esan behar zuena Rosalik, tía. O sea, Rosali play. yo flipo, vamos. Bueno, Bartela, es que no nahi esan. Eire itxotxas zer diote nire muñeka favoritoek? Bueno, Ibana aspaldiko zelaik zagorain superfamosi zarela kostau atzu etorti. Aztu egin naituzu baina enago tristenik zure ama nahiago dut. Anda. Ez gaituzu Instagramen segitzen sikiera. Un besito datu humildat guapa. Era Ibananik asko maite zaitut oso ondo pasatzen dut, zurekin baina salseito nahi dugu atal honetan. Busti iriaketu nomoaz. Aizuni solterita nago musu zebarezkara liatzen kiss me under the moonlight Ibana. Bueno, aberrantzineko joku bat ekarri dizuet. Ez tapetanka. Baduntxiz. Saio hontan eta gure entzuleek hainbeste maite duten. Poligrafoa. Bai Ibana gaur ez duzu eskapo egingo. Egiari agin zorrotza edo horrelako zerbait esaten da ez. Animo. A la cacharras, agur besitos de miel pa mis niñas. A ver, Besitos de mis mamis, niñas. zer gaitxi daulako lenta, Poligrafoa. Gaur. Poligrafoa. Aupa, Amazon, €10. Bai, los cojones. Ez, Hogeita ez, zazpi, ez. guapa. Ba, ez, parkatu aitzi, mesez. ¿Cómo que hogeita zazpi? Hogeita zazpi. Hogeita zazpi, 1.000 euro. Bai, claro. Gitxienez Mediaseteko Ez poligrafo. da Instagramen jarraitzen. Jo que sé, ez Esan dakit, benetan ez zabil. dakit Bueno, zer beraz, esan nuen. sí. Ez dakit. Ez dakit. Que ez esan marnizun. Entzulei ere esango diegu, geneukala poligrafo, real poligrafoa gurea, baina dago malenen etxean, orduan erosi bar izan dugu beste bat. Previa bateako de alguna fiesta, no? Ez, lehenengo demoraldian erabiltzen genuen. Zoengun berez ez dugu erabiltzen. Ekarri dugu Eta erosi berreskuratu dugu zuretzako, así que ondo erabili, vale? Vale. Kontxitoi beste bat eskatu behar izatzen. Gero bueltatuko dugu berriro. Conchita. Eta listo. Esate dute igual bueltatu behar duela Conchita, telebista. Ah, bai, jo, ba, Ojalá. ojalá. Es que zuk aurrei ez del palik ezen Bai, erabili. baina, claro, ez dakit, o sea, akoratzen ez inbertzela como prestaketa bat. Bai, Bai, listo. lasai. Orain bakarrik startari emango dio malenek dagoela beste aldean eta Bai, listo. empieza. Orduan, lehenengo galdera, zuk bai edo ez esan. Zintzoa izan. Hau lotuko, gauza dien bezala, gauza kondien berdie. Vale. Asko jarra ez, cariño. Ostras, atrebidu Zintzoa zan. izan. Lehenengo galdera. Harreman ona duzu Twin Melodirekin. Ibanek dio, Bai. Kontxitak Baina zer dio. Benetakoa. Hori justifikatuko, Eteon. Benetakoa? Kontxita, Ai, ama, Conchita, baina, venga. kontxa! Bai, oso ondo. Bai, Egixe, vale, oso ondo. Justifikatu zure A ber, erantzune. egixe da, oain ez daukeula harreman asko, Ja. zerakoitzak bere bidien ditu, Bai, osa, claro. nire bizina ez, hauek ordizin bizitzen jarraitzen dutela uste dut, ez da? Bai, bai, bai. sorritzen daudela, Ea, tías. etorri zen hemen. Yo flipo. Es que Nik hau, fuertea da. hau, Bai, beharekin izan ordizin dela, en bizirik, plan, bai. no, osea, Madrilla, claro, porque lor bigeron da bilizian, da nik esan nien, Madrilla jutu gazmoek eta, claro, behaiek esate dute oso gustora daudela ordizin bizitzen, Kostatik gertu, kostatik gertu eta etxien ordue. bai. Hau ordizi. Bai, claro, Bai, bai. ordizi. Eta, ordizi. jazta. Venga, Vale. bigarren galdera. Bigarren galdera. Eta zuk eman botoiari, bale, malen? Nunda botei bestaldin? Bestaldin. Vale, lasai. En todas las salsaseko kideren batekin txarto eramaten zara, Ez. Uf, ez dakit, erantzuna da ez, Kontxita Ez da, zer dio, pentsatzen du baietz. ez dakit oso ziur esan duzun, gero eh? esango zuzeinaz pentsoten. Kontxita? Kontxa? Uf, La Kontxa? gezurra esaten ari da. Gezurra! Gezurra! A ver... Pedro J. esa ondo eruten! Pedro J. que nos ondo maten aiz. Pedro J.
Bogotá, tío. Javi Hoyos. Javi, oio egin ondo. Ez, egon zian rumoriek, ze hasieran etortzen Abel Planei ez, bakizute zien. A ber, horraz esari ondo eruten. Ni bai, Bai? ni bai. Esari eta noken kolektiboa zarretu beraz? Ez, danak azarratu dira, baina ni kanpuan geratu naiz aserre hortatik. Vale. Osea, Abel Planei ez da, esango gunuke, sare sozialetako, pues, hola, eo Bai, semana, eo bai. revista bat. Bai. Gaztezulo. Bai. Bai, tal cual, gaztezulo. Gaztezulo, bai, en plan, salseo Bai. TikToken. Orduen. Claro, hor mundu hortan baitare, badao kompetentzia asko, behasen artian abertzeinek atea duen esklusiba bat bestea baino lehenago. Osa da, ba hori, prentsa arroxa baino sare sozialetakoa. Orduen, horre hontzan, aserre bat, behaien artean aserratu zian, evento baten, batek bestea etzixolako saludatu, Ai, la hostia. eta hasi zian, movida pilo batekin. Bai, segero Abel Planei ez gaitxik esate ben, que es amigo de Violeta, Laura Escanes, ez dakizer, Hori da. orduan, Osea, oin bea pelotitxo ziela. hasi zan hitzekien bateatzen influencerran saltxeuek, eta gero azkenien bea da oain, ba, hoietako batzun laguna. Eta asko esatu dute, aber erosita alda hon, en plan, nahita diala lagunak ez ateatzeko behaien informazioa. Nik hori ez dut uste, Abel ezautzen dut, oso pertsona hona da, obviamente, pues, zu ondo matea balimantzea zure industriako jendeakin, pues, oie, eta haces amigo, jazta. Eta gero ja behaien artien, badaude movida pilo bat, nik intentatzet beti kanpuen mantentzie, porque ez zen nahi que me salpique ninguna movida. Ja. Ez ezkitalako rollo txarra gustatzen. Betxu, nire teorixi izangot. Nire teorixi da, niri Abel Planei ezek bibra honak sortzostez, nire teorixi da pixkaten bidixi dotziela. Unaldalako Violeta bataz edo Laura Escanes bataz dile top, eta igual eurek ezain beste. Ez dakite hori bibri neuken. Laura Escanezek Instagram. Ojo! Bai, Magia. Muy maja, muy maja. Bai, porque kampaina bateo, bai, podcast baten zein genuen, Pleiz, Televisión Españolako. Claro, ikusten ditut, Masik bai, iritzen dugun podcastien. Eta albantaz, ez? Eta albanta, bai. Eta hor koinziditu genuen, oso maja, eta... Bikoza, al cielo y las nubes. Al cielo y las nubes, hori da. Hamesta Bai. daude ja. Al cielo con ella da Enar Alvarezena. Entre el cielo y las El cielo y nubes. las nubes. El cielo y las nubes y al cielo con Ni ella da... nahi dut jun, pijairekin kira. Ai, ja. Porque gaina, gure podcasta Playzekoa, Playzeta, grabatzen Bai. da pijaikinkin toki berdinien. Ah, Osa, bai. gure globo hortatik atea eta dao pijaikinkin platoa. Ostras. Eta malberten ajungo zinake? Bai. El querido hater? Bai. Uh. Baina igual beak ez du nahi nigo midatzea. Niri Malbert ez zait ondo jausten, Porque igual me tiene miedo. No, ez dut uste. Esan, nahi dugu. Ni nahi dut beak inbitatzea. Aber, baina ez dakit beste demorali bada on, querido haterrena. Baina, Ni bueno, idea. bali bada on, nik nahi dut beak onbidatu. Osa, Iban ni zuen gonbidatu artien zoze izatea. pasau zan. Bai, pasazan. Baina, hau vale, kontatu esasen duen, zen, vale, no? vale, bai. Jungo bada. Vale, osa, deiabu dau, vale. 15.000 euro baino gehiago kobratzera heldu zara publizitate batengatik. Bai. Bai, ez dio Ibanek. Zera verdad. Oso seguru gainera. Oso seguro, como si fueran calderilla, ez. Baina bai. Bai, Bai, vale. a ber, eske horre Eta gauza orain, kondo kobretan di. aprobetxatuko dute, bueno, a ber. Kontxitak, Bai. dio, Egia da. egia dela. Vale, oso Ez du ondo. faiatzen, eh? Ez du Ez faiatzen. du faiatzen. Ez, Ez du Eta faiatzen. faiatzen badu nik justifikatuko eta faiatzeko. Bai, baina, a ber, hemen kontuen gauza soku berdiet diruen asuntoekin Bai. sare sozialetan. Azteko, nik kobratzen detenetatik 120 nera agentziak emateu. Gehi, haciendak 140. Así que saca cuenta, Bai. Ja. hasierako kantidadetik 160 nik ez dut ikusten. Nire aiatzen zait 140. Gehi horrek damakin lan dana atzetik eta Bai. bueno, dana. Bai. Baina azkenien, karo, hola da ordainduta publizidadea. Bai, ez diot, Bai, gaizki dagonik ez, ez, ez ez. esan nahi, eh? Ni osea. hilabetien, bueno, hilabetien ez, egeitzeken, Publi Kanpaina bat, bat, kampaina batengatik, bai. kampaina gatengatik, bai, porque kampaina hori zen daiteke igual anual bat. Adibidez. Bai. Urte osoan zehar, bai, indikiozu marka batekin, Eta anuala balitz gitxi bentxantzea, bai, Zenbat kobratu daiteke anuala kanpaina batengatik? Adi, más o menos. Segun ze mat eduki dauden, segun ze Bai, marka eske depende gauza asko. Depende gauza asko, baina, claro, nik esaten ematen igual 30.000 euro, claro, 30.000 euro, bai, baina gero pentsatu hori, Claro. Bai, bai. ze mat eduki dian. Osa, berez geixo kobratzea kanpaina sueltuengatik, kanpaina anual batengatik baina. Ja. Vale. Venga. Bueno, bueltan, entrevistaren bigarren partea. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, ezin izegu jarraitzu poligrafoaz, Es eske que- berbalarre itxo. Egin Claro. dezakegu galdera bat orain? Iban Azkar! García, egia da Jorge Zairu zurekin kabreatuta dagoela, edo zuberarekin? Ez?
Edo egon, eski igual pasado pisado, ja. Oain ez. Baina oain lehen- ez, Vale. Oain ez esan du, Kontxita. Egia da Egia hori. da. Ez, gaina Jorge Zairusekin oso Vale. ondo ematen naiz. Vale. Oso ondo, bai. Egia da, hasiera baten, eta ez bakarrik Jorgekin, egon izan zara epoka bat, igual ez zauzkatena behaien negatiko irudi ona eo egokia. Zetziaten asko ezagutzen. Eta igual hasiera baten nik ematen un irudi bat zala un poco repelente. Baina, bueno, ja gero ezautu ginean, ondela urte asko batek naiz, Bai. Ja ezagutu ginean eta gaur egun oso ondo materia. Mm. Bai, gaina, junber genuen Uisims da reality bat YouTubeen iten dana, eta junber genuen finalea beak eta ni batea. Beak esan zuen, nik ez den nahi masun horik, Ibanekin jute naiz. Ah, Ostras. qué guai. Bai, azkenean zeizestan joanez, pues ni joa Uisimsa. Bueno, Bueno, zizesten egon ginen ja. Ah, egon ginen ja. Bai, bai. Bai. vale, guazen oin ote mundura joatea. Ai, me encanta, ja esan Ote dute, mundua zabalduko Ote dugu. 2025, Ah, bai, egia da. urrian Bai, datorrela. oso ondo. Ué! A ver. Kontuz esaten dugunarekin, ze Bai. oteko fanak erotuta daude. Bai. TikToken oteko fanak itxoskue. Rrr. Ala daude, bai. Osea, Eta ezer neurtu esan barik. hitzak, hola xe. Ja, me lo vais a contar. Bai, Vale, a te ver, imagino, orduan, imagino. oteko kotilleuk, zu oten egozinen. Bai, egon itzan edizioan Ote 2023, que parece ser ondela 15 urte izan zala. Ja, Ote 2023 Literal. egon itzan larun batetan txusokin, eta gero ja jiran, egon itzan, pues, behaiekin inun gira guztia, Espainia guztia. egia da. Vale, zuzena izengona. Naiara eta Lukas, egia da beraien arteko erromantzea? Gaur egun? Ez, izan, garai baten. Ah, bai. Baina Egia hori, da, hori hori onartuta da. alazan, bai, onartuta Ala zan, oza, liauteu esan barrun. Bai, no? No sé. Iban, ez que igual ez da publikoa, hau, Ez da publikoa. No sé. Nik ikusi neman atzenengo TikToken agertu baten, elkarrizketa baten Lukasi esatziela, eta esabala, como que... Bai, baina ez bala literalki Ah, baitu baina, claro, zer da, osea, claro, gauza da liatuta egotea, ez da gauza da, que sean novios. Ez, nik esabat liatuta egotea. Ah, liatuta, zu ze ustezu. Nitzako bai. A ver, nik ez diot inoiz ikusi dándose lote. Ja, Ja. las lenguas... No, osea... Vale, baina- eta supernenen artin, las lan La supernena. Zein dia supernena. Kiara, Violeta. Violeta, Ruslana. eta... Ai, nintzen Ruslan, es que es maravillosa. Ikusi nuen. Maite pilo bat. Ruslana, Neri mala vibra ematen dit Ruslanak, Bai, Niri be bai pixka. Ba, nik jiran ezagutu nun ondo, eta izen zen ere oteko jirako deskubrimentu handia. Serio? Bai. Ruslana. Ostra, bai, igual kanpora begiri ez dau hainbeste transmititzen. Ez dakiten, niri. Ez que baita ere oso gaztia, zaitzen bat urte dauzke. Bai. 18? Urte dauzke. Igual 19, ja. Eta da oso pertsona extroverti due, oso aktiboa da, oso Bai. bromista da, niri asko gustatzen zaiten, bai. Vale, eta... Eta Lucas Danaiera, pues a ver, bai, es que no lo sé. O sea, Bai, konfirmatu benetan zabizen bai. Kiara eta Violeta. gaur egun a saber. Neskalagunak dira. Bai, gaur egun bai. Gaur egun ez dakit. Bueno, Ez dakit. Es que ez dakit. es que gero TikToken... Que no sé. Ingoskue. Ja, es que kontuz, porque ari Kontuz, gara barrez, Es que ote oso sensibilidad. baina jendea Ote oso sensibilidad. A ver, amendik respetu guztiakin, obviamente, otetik ataian danagatik. Claro, bai, Sartu ez. zuten baita ere Martin da Juanjo, es que, claro. No, ni se te ocurra. Ez que bueltau indile. Esan ditut las dos palabras tabu, ¿verdad? Ez sartu Bai, ai. Ez Zer dakit. pip eta pip bueltau ingo dile igual. Oh, ez dakit. Ai. Ez esan hori porque badakigu aspalditik daudela. Pi eta pi. Pi eta pi... Oh, baina igual moztu da ez dakit. Ez dute dakit. moztu. Parkatu TikTokeko lagunok. Es que, claro. bilurre dauket. Bai, bilurre baina ez du badazpada jolastu. Ez, Gero Twitterrene listo. kontuz, porque TikTok egia baino, gero Twitterrene... Twitter, TikTok, Ostras. Instagram, dena. Ai. Bueno, Bueno. ni nahi dut 2025ko gote, nerekin kontatzea. Vale? Ziur Deitu. baiet. Bai, claro baiet. Deitu. Eta deituko zaituzte, fijo. Galdetu nahi nuen ere bai, bale, influ batzuen inguruko iritziak jakin nahi ditut. Bai, Evidentemente hau zure ikuspuntua da, baina asako vibra txarrak ematen didana Es que da. azkeni aurrekoen atazan TikToka jarretzuna, los influencers que más mala vibra me dan. Bai, bira, Zitzuk agertzezin. Jorge azaltzezan, niri Jorge. Ai, ba, niri da, Jorge ondo, kondo ondo, motozte. bien. Bai, niri be bai. Ai, jo, oso, Lucia de la oso. Puerta. Lucia la puerta. Ai, a ber etortze, es que euskeraz ez da oso moldatzen uste. Ez dakit. Hitzek jau eta entenditze, uni bakin hitzen da naho. Eta gero dago beste bat, Belen, Gasteizkoa dana. Ah, bai. Eta Oian egeak baki. Zein da oian egea?
TikToker, bueno, Ez dakit. beste igual ez da Irurakin da, formigalen geundela, esan genuen benga euskaraz, ez, Madrilen zan. Euskaraz izan behar dugu gure artien. Edo ginen denbora bat euskaraz izketan. ¿Zara bat edo? Ay, me encanta. A ver, tiempo al tiempo. Vale, a ver. Claro, a ver, de repente... Wait, vale, a ver. Wait. Lucía de la Puerta nik Lucía de la Puerta. ezagutzet ondela urte pilo batetatik. Osea, en plan, pandemia ondoren, pandemiako, bai. Porque azkenien hemen Bilbokue da, beha getxokue da. Bai. Bilbo getxo bai, Martin bezala. Eta azkenien oso gutxi ginen ez hemen, eta gehan ez, bueno, ez dakit, bai, ezagutzet aspalditik, eta ni Madrila bizitza junitzen nien, lehengo pertsonatariko bat ezagutu nunan baita ere beha izan zen. Ah, bale. Eta zuaz Orduen, ondo? Oso ondo, ni Luziakin oso relazio ona dauket. Obviamente, bakoitza bere movida dauzke, eta gure agendak dia baita ere dianak, eta egotea aldegunien. Baina ni Luziakin oso ondo. Eta oso pertsona langile da, karrera bat indu, medizina, Ja. musikan disko bat ateatzen nahi da, Bai. aktorie da, y es inflo a la vez, osea, Bai, claro. bai, makinona, osea. Zein se saben lio usala edo liaute huela Lucía de la Puerta? Paula Gonu. Gonukin. Ah, hori gainera. Eta txarto maitxuen? Ez, ondo. Ah, bai. Gaina ontxe podcast bat indute batea. Bai. Ah, vale. Bai, gauza Filmaz. bestuta beda. Vale, urrengu. Zara bat eiredo? Me encanta. Bai? Bai. Ez que nahi berez ez da oinorrola que diga, puf, Egongo da. Zelaku da. Egongo da, Iban. Egongo da. Sara bat eiredo, a ber, asko kritikatu izan dute bea, igual, asko romantizatu dulako, kirola asko itea. Ah, Ja, bai, Bai, entzun Ah, izan. nezekien. En plan, beak oso kirolarixe da, eta Bai. niri eso me encanta, eta niri asko motivatu izan dit Sarak kirola itea. Baina igual, askotan iruzkinetan eta jarra izan dute, egun baten, 3 aldiz entrenatzea, igual ez da Hostia, ona. hermana. Ostras, Eo, ja. goizien jutia zikloa, gero entrenatzea indarra eta gero atzalien korrikaitea. Eta egunero gola, igual ez dula ematen irudi oso osasuntxu bat. Baina beak askotan justifikatu izan du, eta ni beakin oso ados nago, bere izateko modua hortidoa, bea oso gustatzen ditzen da bere buruakin, eta bere egunerokotasunakin, marka bat dauka, Itzlaba. Itzlaba boltsoana, oain beste enpresa bat sortu berri du, youtuberra da, osea, gauza pilo bat ikeitu, eta nik ustet bea eredu bezala hartuta motibatzen bagaitu gauzak itea, ez bere nivelea, bai, gehiago edo gutxiago, baino bea gustua sentitzen bada bere egunerokotasunakin eta kirola itxoko moduakin erlazio sanoa bali badauka, aurrera. Ja. Vale, eta ontsa akorda bate. Itxoin. Itxain. Ez que hau fijo galdetu. Baina, behar. que hau da Bueno, bere buruz erantzuteko, Ah, vale. coño. Vale, ez que ez iate aztu urrengu. Que diot, que gauza pila bat egiten ditu, eta hala ere, egunean, ateratzen ditu orduak, egiteko entreno bat goizean, beste bat eguerdian, eta ratxa. Osea, yo puto flipo. Eta indarra ez dugu eta denbora. ez denbora bakarrekin, Madre indarra, mía. eta gogoa, osea, es alucinante, me encanta. Ja, egixe, hori, Me encanta. niri, Locura. etxate, momentuz itxate pasean. Vale, astu barik. Pombo. La familia Pombo. Ba, jarraitzik dut oso gutxi. Bai, Oso gutxi. En plan, bueno, gaina ustet Mariak jarraitze itela Instagramen. Maria Pombo Ah, zeruteza. Bai, bai. Osa, lagunez ari, eruteza. Ez, baina nik inun, bueno, behaiak atazutenen denboraldi, lehenengo denboraldi xe primen, ni honitzen behaien alfombra gorrixen adoretu, erraz beha zeitaliten. Ah, bai. Behaien alfombra gorrixen honitzen iken kobertura prime bideoako. Ah. Eta, betio jarraitzeit, Maria Pombo. Bai, askota gaina ikusi izan den ere historizak ikusi izan ditula, bai, eta nervioso gartzen. Qué gracia. Zer iso? Baina nik ez dut, osea, saga hori ez dut asko jarraitzen. Ez, Zen ez sentitzen oso identifikatuta. Orduen... Hombre, es que Ni jarraitzot zari saltzeu gaitxik. Claro, Identifikauten eubez. Baina azkenean beste gaude, beste jarraitze ditut, Ja. que nire egunerokotasunien tampoco estoy mucho tiempo. Ez que Zamaioa adibidez Euskal Herriku dabe, bai. Zamaioa superfan, nahi mío también. Te voy a decir. Ah, bai. Zamaioak idolu moten dau. Bueno, Zamayoa Bai. tiene de euskalduna lo que tengo yo de morena, guapa. O sea. Bueno, a ver, ez dakit. Bai, gero euskara... Abizena bai, eta amen bizi be bai. Baina nik azkenean, osea, Mateo, enez asko egitzen zara sozialetan, osea, consumir oso gutxi kontsumitzet. Hobeto, porque bestela erotu barzara. Totalmente. Osea, vamos. consumir, eta egunien 5 orduko uso diarioa daukate. Eta Dulce Alba? Gaina guain idoloa datoz derriz, Ah, Exo... ze pasada. Claro, porque berez Valentzian inberritzen zuten. Inbertzian idolo sariak. Bai. Eta danaren arira. Eta danaren arira hartu zuten erabakia, ba, bueno, Valentziaren inberrien beste toki baten. Nun? Ba, ez dakitu hain. Wow. Eta bai gogoa dauket iristeko idolo sari hori. Es que hori izan behar da, olako evento batera joatea, oza, me encantaría joatea. Bai, eta ber, nominatzen dauten behingoz.
Ez zaituzte nominatu orain arte? Inoiz, claro, ni hor lanien naiz, askotan esatet, igual lanien olako ez diate nominatzen, a ber, horten ze pasatzean. Buah. Nun Pues ez ikusiko dakit. zinak nominaute? Creador de contenido? Bai, humor, entretenimiento, Adibidez. nik uste dut, Bai. creador del año, ¿por qué no? Bai. Creador del año, ¿por qué no? ¿Por qué no? Total. Es que, bai. Parkatu, Lola Lolita niri asko guzteate. Baina, ja, berroketa marra sari dauzke. Baina, eske berroketa mar mila sari deukez, eta, bueno, nik uste dut beran estiluta lortu dela, baina beran bidixuk, ez da bez kriston bar egun imotoztiela. Bueno, niri gala sortza lema izute, male, ni horrekin ja, pozik. Es que no he hecho una pregunta, egin ditu denak malenek, tío. Es que zabiltza, eta bukatu eta gero zu. Parkatu, eske Iban García, La kontakto silla. direkto duku hemen, Bueno, eta ez dute gure bitu. en el Seidfest da, haremos tari. Vale. Baina orgoaz puti vuelta. Bai, baina bai. Kontatu barri guztu. Ez dakit hau publikatzen danien, Bai. ze puntutaranko naizen, nire Vale. puti bueltak inalizateko. Bale, itxain, Hortxe Iban. utziko dugu. Horrek nahi dago Ez esan otra vez. momentu ontan, Otra vez. bai, Bai. horrek nahi dago esan, hemen busta etorriga. Momentu ontan burun bat oma dukezule. Burun bai, baduket baten bat. Burun. Buruen Baten baten bat? baduket. Biozien ez. Buruen bai. Burun, ilusionatuta. Karo, burutik biozia pasatzeko handi pasua handi bat berda, Eta Bai. Zeitfesten egon aldan baton batolan fitxaute. Zeitfesten normalien juten etzen bakoitzia ligatzet. Si no es en los baños, Ja, es en el camino. iaz komunetan. Osea, porque es que etorri zinen eta komentat, edo duela bi komunetan eta iaz ere bai. Ai, Iaz, bai. Ai, la hostia. Baina ezagutzen dugun pertsona batekin. Iaz egun argiz. Ah, kalla, Ondela bai. minute, ja, gaua. Gaua. Garan barruen ezakizu zer dan. Claro. Porque, beken gaude barruen. Bueno, gu aurten... Baina itxoin ezagutzen iluntzetik dugu. joangoa. Aurtengue, oza, lehen urteko ez, bietako, bueno, es que claro. Esan da pitidipinik eu. Ez dut ezautzen. Vale. Beharrak aldeko tipua da. Vale. Osea, ez da zona bipean aritzen, Ez. zegoen baten bat, vale. Vale. Eta zona bipeko baton bat aurre ikustozu jauzi leikela hor gure jai pribatu hortan. Nik ustez baiet. Bai, Bai. Oin gurtin gainera, gente diferenti doia. Bai. Etorri da, zeia pasada. Gente diferenti torri da, gente diferenti Ikusiko dugu abeze pasatzean, ja os kontare. Gero gu bakarrik Bueno, inon ya os artean contaré. liatzen bipean Ya veremos. Se bertan momentun, a ver, hau grabetan gau esan momentun ondino ez da heldu Zeitfest, baina emititzen da momentun ja pasaute da. Aklara ukagu. Igual hainbeste publizio goman behar, porque aurten ez dizkigute gonbidapenak bidali. Eta neri hotelea ziate jarri. Digo, Joder, cada uno con lo Cada suyo. uno con O sea, lo también suyo. te digo, o sea... Bueno, alpa Zeitfest, eskaldatu da ekipoa, eta la pesa. Bai. hotel hartu guguk. Ah, nik hartuko dut. Ah, vale. Behar, que remedio. Vale. Bestela Listo. komunetan, no egin. Egin nahi nuen galdera, beste binez, idaztu lautzi. Egin, kari, Da, harako eventoetan, pues, leku guztitan bezala, egongo dira movidak, egongo dira como Bai. lioak, pasatzen diren gauza asko. Urrengo egunean, zuk norekin komentatzen dituzu gauza guzti hauek? Osea, badaukazu como emotional support Bai. lagunik, pues Bai. Fizpi, donor, Lidia Lady, ez haute zute Lidia Lady. ez dakit norden. Badakizute zein dan fijo. Biztaz igual bai. Lidiakin komentatzen dut gauze pila bat, baina gero, hau da Lidia, A ver. zute, la que pone caras. Bueno, No Niko- sé. tipa, Ah, bai. Bai, mitika. bai, gero, Jesus Luke nire oso laguna da, bai, osea, badauzke hor batzuk komentatzeko, baino ni askoan aldi hontan, soy de los que se va de los primeros, Ah, bai. Bai. Bai, bateria soziala pixkat reservatzeko. Ez que guk Vale. adibidez aurten pentsagune da iluntzin jun direktamente eta jai pribaure jun da. Ni egun oso da egongo listo. naiz Egun Zeitfestea. oso. Baina, bai, gero baita ere, klaro, noran, beste jende ezagutzeten zue bezala, askotan, digo, oye, ez dut mundu guztia saludatuko. Ja. No me apetece, Osea, no me claro. apetece. Ya, no me Eta apetece. zilegi da, osea, Ya, zilegi niri da. ikusten banauzut, y si ves que yo no te saludo, ba, igual momentu hortan ez dit apetzitzen. Obviamente, nire inguruko eta gertuko joso jendea, bai, baino, ja horako eventotan, hainbeste jende ezagutzen bali mazu, mundu guztia azte bali mazea agurtzen, cariño, es que yo acabo hasta el toto. Total. Bai. Ordu bete Eta da nekatu normala da. naiz. Orduen, ja gero alimana igual hiru zerbezakin, pues empiezo a saludar, incluso darte un beso. Lasai hartu zazu asuntoa, eta ez dele maizut agurtzen, ba ez da gezkiro diazulako, baizik eta ez daukotelako. Bai, total, bai. Y ya está. Y ya está. Bai, bueno, reserva bat erixi, Ibantxu, ze hor kotillo pixkana Ba, jot. baterixi reserva Komentauko. berde, porque gaur atxalien karrera badu. Bai, bai, Eta bai. Vale, Bukatzen goaz, bai. Bai. Bueltan entzularen galdera erantzungo dugu. hori da. Vale. Entzulearen galdera. Bukatzen goaz, eta falta da entzularen galdera. Ikusi egingo dugu.
Kaixo, cariños. Hoi hartzungo panteraka. Beti esaten zute jendeak etxula galderak bidaltzen, así que hortxe gure galdera. Zuen kuadriako batek bere bikotiai adarra jarriko baldin bazizkion, bere bikotia izango zenioten edo sekreto gordeko zenuten. Hortxe gure galdera. Aio! Aio! Bai. Hombre. Neupe bai. Baina ingo nuke link eta bain nik gustatzen telebistan bezala crear hype. Vale. Osea, ja esan beharrien, en plan, dauket gauze bat zuri kontatzeko. Bihar kontatuko dizut. En plan, Zer iso? oso fuertea da kontatu behar dizuten hau. Me encanta hori. Baina bere baina parejak adarra, adarrak jarri badizkio, Claro. Eta zertarako jaipa eta itxaron. Hombre, baina igual WhatsAppetik lehenengo cariño, biher pertsonan esan behar duzu gauza bat Vale. oso importantia para no decirla. Vale. Eta gero ja, Tu, eta super enamoraute bada? A ver, oso datu zaila da. Datu Oso zaila, me datu encanta. Datu zaila. da. Baino, chica, a veces hay que afrontar la realidad. Eta igual hori da, ez da olako behakin egoteko ina. Eta amiga date cuenta, oain bali bada momentue Bai, amiga date konturatzeko, aizu ba, ni izango naiz zuri ohartaraziko dizuna, Claro. pertsona hori ez daula zuretzako inda. Eta hobeto da kontatzea, eta esatea cariño bat, mandala toma por culo, eta ja beak emango izkizu esplikazio danak. Claro, claro. Sekulo claro. pasau batzu hori pertsoni Ez zeti. etingo nire lagun bat, bea maite ez duen pertsona batekin egotea. Ja. Ja, bai, Eta gero guztiz. bestalde, osea, ni neska hori moduan, enteratzen bat naiz, nire lagunak bazekiela adarrak jarri Cabreo izkiatela, ¿Me has contado? bueno, Bai, osea, bai, bai. se lía, se lía. Bai. Se puto Cancelada, lía. bloqueada Bai. y traspapelada. Egixe da Bai. bai, nik esangot, lehen eban olan pentsean, baina gero pertsona batek esasten da zenaban. Egixe da bai, batzutan pentsau izotela, adarrak, fijo badakit. Adarrak! Adarrak. Fijo badakit. Behin pasau dile eta geixa estile pasauko. Super desliz bat izen dala. pasatuko. Desliz bat izen dala, eta pertsona horrek jakin debe parkatu ingo leukixola eta bakarrik min emoteko izango dala, igual Igual, Vale, tú que eres muy mística, zuk ikusiko zenuke ja etorkizun baten adarrak berriz jarriko aldizkixo neo ez. Si tú ves que no la van a volver a poner, uste izut, ez esatea. Baino, Bueno, Ja, nik esango ja. neuke. behin pasatzen Nik baldin esango bada, neuke. ja bidea Esan irekita izezu, dago. lagunen bati desbelau izetzezu. Ez nik ez, porque Ez. ez alenu enteatu. Esa, vale. Orduan. Ostra, ba, Jorgen laguna izan da berez erretz daukezu. Ba, Igual hobeto da ez enteratzea lehena, Ah, ba, ni nahi otenteraue. Hori ikzon saltzi da, Si, baino kriston ardura zure lagunari esan Ah, beharra. ez, norbera ipini eskero da kriston saltzi. Ah, vale. Norbera ipini... Jode, tia, menuda putada, no? Pero es salsa. ¿Es salsa? Pero es salsa. uf, ez Se salsa. atrapa Askotan, hoitz- Ba, nik es salsa. bizitzan, nik nire bizitza hartzet izango aliz bezala dokumental bat. Bai. Egunero kapitulu berri bada. Bai. Egunero zerbait berxe basau behar du. Eta egunaren bukaeran izan behar du gantxo bat jendea urrengo kapitulura lotzeko. Orduen, claro. egunero zehoze pasatu behar du. Si Bai. no pasa nada, hago yo que pase. Bai. Bai, Si no es muy aburrido esto, bai. Ez da gutu iriki Tinderra, iriki Grindera, iriki zerbait. Mira, Solo osea, nire ez puta Tinderra iriki coño. propioa. Gaina bain blogak egitutela YouTubeako igandero ordu terdiko blogak. Ja. Chica, tiene que pasar algo. Hasi bar naiz ikusten zure blogak. Haz ikusten, Bai. porque tienes para rato. Es que ikuste dut Carlos Peger Fizpirena, o sea, no Ba, puedo más. ikusi nere bai. Ai, ba, vamos. neupe bai. Claro, igandero zazpitan. Bai. Eta Ostra, hor pasatzea, betxu. goian Ba, ez- espaldixon etxatez agertu zurik YouTubeen da jarraitzen Chica, zaitxut. pues Zelan da dale, posible? Manolo. Iban García sartu hor. Baina Eta- jarraitzen zaitxut, pitxin? Pues Pero YouTubeko YouTube- algoritmo igual ez dijo Pues oso, eso. Ai. Bueno, Bai, no sé, chicos, que yo no soy tan interesante. O sea, diot, nire egunak dira normal, o sea, ¿qué hago? baina ¿Qué? zuk sortzaraztezu. Baina- Nire egunak es que son... Es que, ¿qué hago? Joaten ma naiz leku interesantetara, ba, bai, pero si estoy en mi puta casa, Ja. eta noa gimnasiora, eta gero noa rekado Ba, bat baina beti da gauzak pasatzeianak. Osa, nire egun, aste bat aste naiz pentsatzen, aste hau izango da oso relajatua da, de repente izte igandea, y digo, madre mía. Ufa. Tengo 4 horas y media de brutos grabados para el blog. Eta hori dan editatu, Wow. eta la jendeantzako. Askotan nik nire buridioak ez dikit ikusten, amak esateit. Aizu Ibana, hasta azkenin nintzen uno bezaizu, ya ni me acuerdo. Ja. Vale, bueno, ba, Iban, berez ona señosla negoza, ondo goza. Ai, oso guztua, egon naiz, kriston tentazioakin tortilla hau jateko, baina Ja. ezin dut, porque dauket makarroien taper bat, porque karrera bat korretu behar detu. Bai. Así que, bueno, plazerra zuekin egotea. Super plazerra, Repito, Iban. Berrondo, zeate maravillosa. Zu bai, zu bai. Sí, holaxe, oso ondo aizeate, me encanta eduki hau, me encanta Euskal Herriko eduki hau, eta... Egun ematean egon bar gara, saio berdinean, zu eta ni. Bai, Zerbait, Ah, zu bai, aurkezle claro. edo ku kolaboratzaile, lo que sea, o sea, egongoa. saio berdinean. Bai, Ikustot, visualizetot. Egongoa, manifestatzera goaz. Egongoa. Hombre, amaika Eta entzuteko ez oso edo, urrinen. esan algo ahí. No,
Claudio Landakin. No, algo más juvenil. Amaikan zuteko ez da juvenik, vale. Algo Bueno, más. baina maikantzuteko behoz ondo da. Ba, oso ondo da. Ez dut ez esan. Oso Algo ondo da. juvenil, reality bat edo... Guazen- Guta guazen- gutarra zuet kuskuseraz. Hori Guazen da. manifesteta programa bat, eta irurok, ostra, ai, barkatu. Ostra, hori oso ondongo litzake kuskuxeraz. Bueno, Ibantxu, eskerrik asko. Zuei plazerra eta Bai. ikusten ontzaten da noi baita ere eskerrik asko entzuteagatik eta onain iristeagatik, zate maravilloso. Oparia. Aupa zuek. Oparia. Animo maratoi erdixaz. Bai. Eman, oparia. Eta opari bat zuretzat. Hain etxe berrirako, bueno, etxe berrirako. Eskerrik asko. Por supuesto, ¿eh? Sí, guapa. ¿Tú qué te piensas? Guau. Bueno. Bueno, ba, hori, Kariz, Agur. guaun entzungai, aspaldixon ez dugu lesan, guaun be entzun aldozue, YouTubeen be ikusi aldozue, jarraitzu Iban, jarraitzu benetan zabiz, ikusi ataldanak, eta agur. Agur.